2009ko martxoan, Elorrioko udalak Saharako Auser Wilaiako Milik dairarekin adiskidetasun hitzarmena sinatu zuen. Hitzarmen horretako ardatzetako bat, herri saharauiari laguntza eta sostengua helaraztea zen. Horren baitan, eta saharauien delegazioko kideen deiari erantzunez, udan haurrak hartzeko kanpainari ekin genion. Horren ondorioz, aurten Elorrioko 9 familiak haur saharaui bat dute etxean uda pasatzeko. 7 eta 12 urte bitarteko neskamutikoak dira. Errefuxiatuen kanpamentuetan jaio eta haziak. Eta euren familiekin batera, erbestealdi luzea pairatzen ari direnak. Gainera, beste hainbat eta hainbat gabezia ere badituzte, funtsezkoenak barne. Elikadura, osasun eta hezkuntza arlokoak esaterako. Eta hori guztia, udan 50 graduko temperaturapean sufritu behar izaten dute. Proiektu hau, gerraren irrazionaltasunak erbestearazi dituen herri guztiekiko elkartasunaren benetako ikurra da. Bakearen, justiziaren eta askatasunaren aldeko aldarria da. Saharauiek 33 urte daramatzate basamortu babesgabe batean bizi izaten. Aljerian dauden kanpamendu batzuetan errefuxiatuta. Eta han, inguru horretan hasten dira hango ume hauek. Oporrak bakean proiektuaren helburua, ia 500 saharauiei, basamortuaren gordintasunetik urrun, uda Euskal Herriko familiekin batera igarotzeko aukera ematea da. Elkartasun proiektu honen bidez, liburuetan soilik ikusi ahal izan dutena ezagutzeko aukera dute Saharako haurrek. Ibaiak, mendiak, basoak, itsasoa. Horrez gain, gure seme-alabekin batera bizitzeko aukera eskaini nahi zaie. Basamortuko eguneroko errealitateak ematen diena ez ezik, munduaren beste ikuspegi bat eduki dezaten.
kaixo. Ale, neska, Rabat, Susa, hauek dire. Hola. Don Ibrahim. Brasil. Baitu, gaizka, zure laguna. Zela. Bai, lehenengoz dato. Bai, eta hori be bai, Por primera vez. Bai, ba hori, beste bari, errebentatu da. Jan, dutxa bat, elgure badare, oso esenak eta bakoitzak beria, gero dauke zu badarno bat, eta barno gauz, ordan bakoitzak hartu zegoen, provisional hartu duen sortuak eta, baina ja martitzeria itziak. Eta, ero arte. Hala.